Zuri jantziak eta palma aurrak
gero izango berana, oraindik ez da ageri. Badakigu, jaun hartzen denean, haren antzeko izango behar. Bere izango ikusiko baitu. Haren gari itxaronena duen guztia berritu egiten da. Ja berriaren bezala. Jaunak ezan. Venga, Rosa.
Eta bestetik, jarri beharko behin zego, ekarri horrekin dinazari, latu behar. Mediterraneo itxasunak Ucrania, edo gerratan Sudanen aldamen. Ekarri horiak behin dira handi bat uzunak. Eta asko eta asko bat ekundu egin martinia. Izatearen itxuperiaren eta horrotaren eta horrotaren biktimak. Zuri izkaitzitakoa badarra. Nola guk, zaborrela ikusi ditugu, batea ospatzen ditugu presa, gaur sartu guztien. Bian oroimena, horrela oroimena, baina behar egitako guztien oroimena. Guk oroimena eta itxaropena ostatzen ditugu, eta horrela egiten dugu oroimena. Oroitzen dugu itxaropenez. Ustak ditugu. Eukaristia bera, bagoxia, zigare, oroimena eta itxaropena, ospatzen dugu. Jesus, hil eta piztu dira, berriro esan dugu, hau esan dugu. Oroimena, zuzen ekarriaren oroimena, bere piztu dira. Itxaropena. Horixe da gaur duguna, alde batetik. Bizitza honen izazkematen, bizitza honen izazkematen, bizi direna, bizitzan direna, zuzentasunaren osa egariz, sumintzen direna, sufritzen direna. Bihotz barruan errukea bizitatzen direna. Personaren horan besterik interesetzen direna, bakea besterik direna. Laguntzen dakiten. Zuen adarrikoa, zer bat. Undotan gure begira amotxara, horregatik, oroimena, itxaropena bezala. Zer ez? Da itxaropena bezala, ez da dugu erritzen gure bezala, esperientzia. Gure oroimena. Xera. Emukera, asko da gutxi. Segurona, eskazkeria ekin. Baina, zoriontasunen herria, hori da kristaurretan. Zoriontasunen herria, horregatik bat, batzen dugu Jesusen. Horrela, goztuz dituzte, eta horrela, albian izan da zure esatia, zenduetan. Hori da itxaropena, renagun behar dugu, oroimena eramaten, batzutan sufrimendu hondiz. Hala izan dut, zutik harririk egin ezagutu dut zure.
Antiquo
Berak sortu zutenean, bere gogoz gurtzera zikoa ogiatu, eta eskerak emanez, zatitu zuen eta bere ikasle emantzia esanez. Artzaz berak eta jan, guztiak kontatik. Hau nire gorrotzera eta zuen zan eman dut. Thank you.
Sembra un riscatto della sua santa, magari una santa. Gesù Cristo, pure con vita adesso. Ora, osserviamo questa mattina, guida con lo spirito e uno che non sia pure seduto.